Neuropsikologian, garunaren eta jokabidearen arteko erlazioa ikertzen dugu. Gure garunari esker, garena gara. Ikusten duguna, ukitzen duguna, usaintzen duguna, entzuten duguna, sentitzen duguna, bai gure posak, bai gure tristurak, gure pentsamenduak. Horiek guztiak gure garunak sortzen ditu, eta garunak ematen die zentzua. Gure garuna, itsasoa bezain zoragarria. Batzuetan, bar eta argi. Beste batzuetan ordea nahasia, pentsamenduz betea olatuak balira bezala bata bestearen atzean. Baina batzuetan bakarrik hor dago gakoa. Itsasoa eta bere olatuak ez daude beti bar eta argi, edo beti nahasiak. Itsasoa eta bere olatuak etengabe mugitzen eta aldatzen ari dira. Noiz murgildu, guk erabakitzen dugu.